osoko bileratan, ordezkarien bidez, aurten, ikastoren aldetik eraman genitu gaietako bat, lomce ziberri gaia izan zen. Pixka bat aurreatu nahian, datorren ikasturterari begira eta aurten ere, egin ditugu zenbait eraldaketak, proposatu genizuen gure eskuetan zegoen informazio hori, bai ikastolaren partetik, bai Eusko Jaurlaritzatik zetorren hori, zuei helarazteko bide eman. Bide hortan, iritsi zaizkigu, zuen aktan bidez, nolabeteko zalantzak daudela, zehaztapen batzuk falta zirela, eta agian interesgarri izango litzakeela saiotxo bat egitea, kanpoko norbaitekin, adituren batekin, gaian, ea lortzen genuen zehaztapen gehiago edo gutxinez informazio hori eskuratzea. Horretarako ikastolen elkarterako, eta Emilio Imanolek bere prestutasuna agertu zen, eguna eta ordua pixka barrotu, eta gaur Imanolek beregi eta Koldo egitu dauzkagu gurekin, pixka bat gaiaren inguruan, berriro ere kokatzen geran, eta kokapen hortan informazio eskuratzen dugun, eta duten zalantzak eta duen horiek argitzeko gai dugu. Zuen eskuzen degako saiotxoak, eta... Arratzaldean, zutut egin banaz, oso urrun zaudete eta komplikatu da bestela horre gotea. Saioa bi zatitan banatu dugu. Lehenengo zatian informatiboa izango da batez ere, eta hor, zuek dauzkazuen galderak eta momentuan egiteko aukera dago, eta ez da formalismo hutsa, ez da berez egiten den gonbitea, zuek ikusi, eskoa altzau eta pipa egingo du. Eta gero, hortik aurrera bai lomce, bai ziberri edo bai legearen inguruan eta dauzkagun iritziak ere emango ditu. Orduan, bitarte horiek egongo dira. Lehenengo zatia, batez ere informagarri eta dana nire eskutik eta egingo da, eta gero Koldok egingo du bigarren zati. Hemen lomcetik ziberrira esaten dugu. Zergatik egiten da, izenburutik bertatik eta hasita halako traslazioa. Azken batez, gure egunerokotasunean eta oraindik aurrera teoriaz gauzak holan baldin badoaz eta ziberritik datozen kurrikulum dekretuak izango dira gerora eta pixka bat gure egunerokotasuna eta bideratuko dutenak. Gertatzen dena da, ziberri bera edo kurrikulum dekretu horiek ezin direla ulertu atzetik dagoen lomce eta lomceren eragina aztertu gabe. Orduan, gaur ez gara sartuko, nik gutxienez esan bat asmorik, lomceren azterketa kritiko egiten, bai, hiru-lau, pintzela da bai eman, baina batez ere gero kurrikulum dekretu horien edukian sartuko gara eta horien aurkezpena, horien inguruko informazioa partekatu ingo dugu zu. Hau da pixka bat plana eta lehen esan bezala, dauzkazuen zalantzak galderak egin, eta gero balorazioak ere egiteko garaia izango. Orduan, hau ja pasatzen. Lomceren pixka bat kokatuta, zergatik esan diogu ezezkoa, zergatik eman diogu ezezko gorobila lomcetik. Bakarrik da gogorarazteko eta pixka bat kokapene hori egiteko. Gure ustez, hiru arrazoi nagusi edo hiru arrazoi multzo nagusi daude ezezkoa emateko. Hemen daukazue, kuadro honetan, lomceren bitartez sistemaren egituraketan eta egongo diren aldaketa nagusiak. Eta aldaketa nagusiak beti errebaliden eskutik eta etorriko dira, gero sartuko gara. Eta hemen lehenengo kritika multzoa. Azkenean, ikasleen zeilkapen, lomcek ikasleen zeilkapen goiztiarra eta bultzatzen duela. Gogoratzen baduzue, eta orain gure asmoa izanik hezkuntza sistema propio bat izatea edo ukitzea ez dugu bedinkatuko. Lehendik eta Espainiatik eta datorren legedia, baina
aurreko legediarekin konparatuta hemen aldaketa batzuk bai ematen dira lomceren ezarpenari. Alde batetik, 14 urtetik aurrera, era estanko batean, eta hori da txarrena, komunikaziorik gabeko era batean, ikasleen sailkapena bultzatzen dela. Ni batzutan jarri dut beti konparaketa bat, gai honetaz eta hitz egiten dugunean, eta gure adineko batzuk eta horrek kauboien filmeak eta gogoratzen badituzue, hori abereak sartzen zituztela beti pasabide batzuetatik, eta pasabide horien bitartez jendea, edo animaliak eta sartzen ziren espazio batean eta bukatzen zuten beti trenetako bagoietan. Hemen diseinatu dute alako sistema bat, non 14 urtetik aurrera 2 matematika daude, 2 titulazio ezberdin, 2 graduado mota egongo dira, alde batetik zientzi aldetik edo batxillergora eramango duen graduado titulua, edo lanbide hezkuntzara eramango duen graduado titulua. Eta hirugarren multzo batean gerituko dira graduadorik ateratzen ez dutenak, eta edo errebalida gero sartuko gara errebaliden gaian, errebalida gainditzen ez dutenak. Orduan, sailkapen hori hor dago. Honen bitartez, ikasleen komatxoen artean beti gertu onak, txarrak eta lanbide hezkuntzara dozenak multzokatu egiten dira, eta sistemaren edo momentu honetan hezkuntzaren helburu nagusienetako bat azkenean integrazio soziala, berdintasun bidea, kohesioa bultzatzea, eta azkenean apurtuta gelditzen da hemen planteatzen den sistema honetan. Bigarren kritika multzoa da kurrikulen eta balazo tresnak estatuaren eskuetan erabat gelditzen direla. Eta hori esaten dugunean ez da bakarrik estatuaren eskuetan daudelako, baizik eta irakas prozesuetarako erabat kaltegarriak, edo egiten den planteamendua erabat kaltegarria delako. Gogoratzen baduzue, hor lomcek hor ikusten ditu denborataleko arloak, klasikoa, mate, gazte, ingelera, natur, gizarte arloak. Gero, horien edukiak, horien gutxieneko irizpideak, ebaluazio irizpideak dena dago Madriletik ezarrita eta Madrilek kontrolatuta. Eta hori guztia bideratzeko tresna nagusia errebalidak bihurtzen dira. Errebalidak bai DBH-ko errebalida eta bai batxillergoko errebalida. Gero sartuko gara, ez ditugu, kontzeptualki ez ditugu nahaztatu behar errebalida, azkenean froga bat, gainditu beharreko froga bat, titulazio bat ateralizateko, edo, gero hitz egingo dugu segurazko, galderaren bate egongo da, eta guk ere pentsatuko dugu, ebaluazio diagnostikoa, diagnostikoak lehendik bazeuden, eta orain ere planteatzen dira, eta horren bitartez bakarrik kanpoko edo ikastetxez kanpoko kontrola eraman nahi da, azkenean hezkuntza atalean ematen den kontrol soziala bideratu edo ahal izateko. Orduan, baina errebalidaren bitartez garbi dago hemen kontrola, kasunetan Madrilgo gobernuarena eta Madrilen eta egiten dena erabatekoa litzatekeela. Eta hor gogoratzen baduzue lehenengo DBH-koan, badakizue biak, errebalida biak, gainditu behar direla, azterketa bat, egun bateko azterketa da, kasu bietan gainditu behar dira, eta behin gaindituzkero, DBH-ko graduado ateratzeko ikastetxean egindako ibilbide akademikoak 170ko balioa dauka, eta errebalidaren emaitzak 130koa. Batxillergokoan aldiz, ikastetxean egindako ibilbideak 170ko balio dauka, eta errebalidak 130
berrogeian. Oraindik, horiek ez dugu ezagutzen, bakarrik daukagu momentu honetan sistema berez argudiatzen bagenuen ere, azken 10 egunetan eta eduki ditugun zantzuekin, beste motibo bat, gainera, honen kontra, behin eta berriz egoteko. Azken batez, egia bada, gauzak honela begiratu nahi dituztela, tesmoduko azterketak jarriko dituzte gainera, errebalidak izango dira, kasu bietan bai DBH-en eta bai batxilleruan, 250 galdera tesmodukoak, iten batzuk, lau erantzun dituzten horietakoak, eta bastakit, segurazko alakoak gainditu behar izan dituzun unibertsitatean edo horten, baina guretzat desegokia baldin bada, berez, errebalida, gainera estilo hortan zure egunerokotasunarekin, zure irakas prozesuarekin zerikusirik ez duen froga mota bat jarrita, astakeria izugarria da, erabatekoa da. Orduan, gainera, honek badazka alderdi batzuk eta kontuan hartu beharrekoak, errebalida eredua baina zuek segurazko bide honetan eta joan daiteke, gozatzen bada. Gure guga galdetu diegu, eta zer gertatzen da azterketa egunean adibidez, gaixorik dagoen ikasle batekin. Alakorik gutxienez ez dugu ikusi zer egingo duten. Deialdi bat egongo da, bi deialdi egongo dira, alakorik eta ez dago logistika, dirudienez egin nahi dute. Estatu guztiko, ikasle guztiek ordu berean egin beharko dute. Eta hori gutxi balitz, gero horien bitartez rankinak egin nahi dituzte. Honen bidez, eta hori zen gure bigarren honekin jarri dita, pedagogia ondorioak erabat kaltegarriak dira. Ebaluazio prozesua irakasleen eskuetatik alde egiten du. Honen bitartez azkenean, importantena zer izango da, sistema mantentzen bada, graduatu bat edatzea, hemen eta azterketa bat gainditzea, gaur egun, behin batzutan eta batxillergoko metodoa eta batxillergoko antolaketa kritikatu baldin badugu, azkenean selektibitatearen pisua egunerokotasunean gehiagizkoa delako, berdin geratuko da eta geratuko da 14-15 urtekin hasita. Bigarrena, ikastetxeak honen ondorioz akademia bihurtu dira. Akademia bat azkenean titulua lortzeko. Non gelditzen da? Hezkuntza zedeak non gelditzen dira ikastetxe baten. Eta hirugarrena, ikastetxeak galduko duela egiten badira ikas-irakas prozesuaren kontrola. Azkenean hirugarren batek izango dute. Orduan, horren guztiaren ondorioz, ateratzen dugun konklusio bada ikas-irakas prozesuaren degradazioa datorrela bide horretan. Eta azkenean, hasiera batean, gure kezkarik nagusimetako bat zen, zer gertatuko zen euskararekin, euskararen estatusa lege horretan, gaur egun gogoera nolabait komatzen artean salbatuta dago. Gertatzen dena da, beste zio zer egin nahiko bagenu gerora, eta garbi dago, gure ustez, gutxienez, hizkuntz ereduen planteamendua gure artean gainditu beharra daukagula, lomcek eragozpen berri bat bihurtzen da, eragozpen berria beste sistema batera aurrera egin alizatu. Eta hau ez ziren, lomcerekin eta bere momentuan genituen eta dauzkagun, gaur eguna areagotuta eta dauzkagun kritikak eta horregatik gure antipodetan eta
egon daiteken planteamendu dugu. Horreakazue, bakarrik hori aurrera ingo dugu eta gero kalderarik baldin badago, itzuliko gara antara, zenolako prebizioa dago aplikazioari dagokionez. Horten 2015 ikasturtean egon gara, hor lehen hirugarren eta Eliase bat 2015 aplikatu da, errestan hori guztia etorriko da, baldin eta hori ere esperantza bada estatu mailako hauteskundeetan eta hau bertan bera espada gelditzen. Baina hipotesi horrekin ere ez dugu jokatu behar. Hori izan behar da, elementu bat ezateko kontra gaude eta gutxienez hauteskundeak izan arte presio bidea mantendu behar dela eta albada areagotu behar da, bere momentuan partidu batzuek edo gehienek esan zutena betetzeko. Azkenean esaten zuten, oposizioan daudenek eta gobernua osatzen badute lontze bertan bera utziko dutela. Hori da, momentu honetan eta aldatzeko dagoen azkenengo kartutxoa. Bestela presio sozialak bakarrik, gari bidago, aplikazio bide batan eta dagoela eta oso zaila izango dela gainditzea estatu mailako indarra bakarrik daukagune gure indarrarekin, ezta? Baina egon nola, hor kokatzen gara, inongo zalantzarik gabe, honen aurka eta aurrez aurre. Eta futbol zelai lokaztu honetan jokatzen da oraindik aurrera hezkuntzaren partidu. Eta hau da, datorkigun egoera eskasa. Gainera, ez dakite, simil futbolistiko hori erabilita, gainera kasunetan daukagu futbol zelai eskasa eta arbitroa ere segurazko aldeko ez da. Orduan, dena daukagu pixka bat kontra orain egin nahi duguna eta aurrera eramateko. Eta Heziberrik zera portatzen du bidean. Koldoke gero segurazko berriz esango du, guk hemen berriz etorri behar baldin badugu ona, Heziberri ere astuta egiko dugu, ez dugu erabiliko iztegi hau. Gaur egun oraindik beharrezkoa da, esateko non gauden, baina kurrikulum dekretu eta hitz egingo dugu, edo kurrikulumaz hitz egingo dugu, beste hizkuntza hau erabiliko da, baina gaur egun oraindik beharrezkoa da termino hauetan hitz egiten. Heziberrik, da Eusko Jaurlaritzaren ekimen bat, non hiru egitasmo bereizten diren. Alde batetik marko pedagogiko bat, bigarrena kurrikulum dekretuak eta hezkuntza lege propio bat egiteko urratsak. Lehenengo biak amaituta daude eta hirugarrena hastea. Hau da pixka bat egoera. Zenolako aldaketak egongo lirateke eta Heziberriren aplikazioaren ondorioz. Sartuko gara banan-banan eta gainetik egingo du, pasada bat bestela imposiblea da, ordu betean bakarrik hori flashak izango dira eta norbaitek zehozertan lagundu, sakontu dezan eta nahi badu esan dezala eta azalpen gehigarriak eta emango ditu. Lehenengoa marko pedagogikoa. Marko pedagogiko honetan dago elementu nagusi daude eta gutxienez ikasolentzat nahiko ezagunak orokorrean. Konpetentzietan oinarrituriko eredu bat defendatzen da edo sostengatzen da edo horren oinarrian dago. Hortaz, aparteko azalpenak emango ditut horrein. Hori izango da, sakonduko dudan gai bakarra momentu honetan. Bigarrena, euskara hartzen duen eleaniztasuna. Ikuspegi integrala eta integratua. Hortaz, ikastoletan ez dugu inongo dudarik egiten. Kurrikulumaren euskal dimentsioa teoriaz defendatzen dugu edo bultzatzen dugu. Gero, valorazio baten badago, planteamendu bat
eginda, baina planteamendu osorik ez dugu ezagutzen momentu honetan Jaurlaritzak planteatuko du, bi kurrikuluma hitz egiten dugunean, bi elementu azaltzen dira. Alde batetik, orain arte, kurrikulum dekretuen zirrigorotan azaldu dana, eta hau da, gutxieneko edukiak, eta horiek ez dute asebetetzen inondik inora gure gogoa, hor euskal dimensioaren txertaketa oso mugatua delako. Teoriaz, ekainerako atera beharko dute, kurrikulum osatua edo garatua, baina hori oraindik ez dugu ezagutzen. Esan edut hori, bidean dagoela, eta gaur egun ezin dugu esan, ikusi barik, ezin dugu esan, ona txarra izango den. Oso kritikoak izan ginen, hasiera batean gutxienez egin ziguten lehen proposamenarekin. Baina ikusi nahi dugu noraino iristen diren teoriaz datorren ikasturterako ezagutu beharko genuke. Eta konpetentzia digitala. Lau horiek dira oinarri nagusiak. Eta gu bakarrik hemen, batez ere, bai, aldaketa kualitatibo dagoelako azaldu nahi genuke konpetentzietan oinarrituriko kurrikuluma zer esan nahi duen eta zertan datzen. Hemen daukago, era oso eskematikoan, ezkerraldean zer dan gaur egun gure kurrikulumaren oinarria, eta eskumaldean zein izango litzatekeen kompetentzietan oinarrituteko kurrikulum baten oinarria. Eskematikoa da erabat. Hortan, hemen ulertu aldaera batera du bestera, nisaiatuko naiz hori 3-4 pintzela ematen. Gaur egun, kurrikuluma antolatzen denean jakitea da helburu. Azkenean, importanteena da, zer baloratzen dugu, batez ere, ezagutzak. Eta, normalean, eta badakite hau hemen irakasle batzuk zaudete, eta ziur esango duzuela askoz gehiago egiten dela geran, egia da. Baina, ebaluatzeko zer erabiltzen dugu ikasitakoaren errepikapena. Hau da pixka bat baloratzen dena. Eta hor, azterketa klasikoak erabiltzen dira gehien bat, edo erabiliak izan dira gehien bat planteamendua horrela eramateko. Nora joan nahiko lukete genuke egiten den kompetentzietan oinarrituriko kurrikulum planteamendu baten bitartez. Jakitea helburu izatetik, jakitea eta egiten jakitera salto bat izango litzateke planteatzen dena. Hori zelan egiten da. Edukiak ez dira helburu, planteamendu berrian, baizik eta baliabide bat egoera ezberdinetan aplikatu izateko. Orduan, ikasleei teoriaz egoera desberdinak planteatu beharko genizkieke, murgildu beharko genituzke egoera desberdinetan, zenolako egoera pertsonalekoak edo eremu sozialekoak, eremu akademikoak, lan eremukoak, azkenean simulazioak antolatu beharko genituzke, egoera motibagarriak, horietan dakitena aplikatu ahal izateko. Orduan, horregatik esaten da, saltoa egiten dela, urratz kualitatibo bat ematen dela, ezagutza utzetik, ezagutza aplikatura. Nola bait. Lehen esan bezala, edukiak, prozedurak eta jarrerak baliabide bihurtzen dira, hemendik inora helburu, eta nola neurtu, orduan dakitena, ikasleek dakitena, antzeko egoeretan ikasi dutena aplikatzen. Orduan, ebaluazio sistema erabat aldatu beharko genuke. Honek ematen du, aukera teoriaz, irakaskuntza aktiboagoa, operatiboagoa, personalizatuagoa, bideratu izateko. Eta hemen, marko pedagogiko honetan, gutxienez horren asmorik eta askoz gehiagorik
sakontzeko. Guk, lehenengo zati honetan, eta Jaurlaritzarekin eta guk, eta hezkuntza eragile gehienok marko pedagogikoari aizkoa eman genio. Eta hor ez da problema berezirik egon. Bai izan behar da, lehenengo eztabaida honetara sindikatuak ez ziren deituak izan, ez zirela deituak izan, eta horrek ekarri du ere, arazo bat, Jaurlaritzaren eta sindikatuen arteko harremanetan hasieratik. Hezkuntza arloko sindikatuekin ez da sintoniarik egon, garbi, eta beti aurrez aurre eduki. Baina, guk, printzipioz, parte honekin edo planteamendu hauekin ez daukagu ezberdintasun nabarmen. Kurrikulum dekretua. Azkenean da, bale, marko pedagogikoa, polita, planteamendu egoke izan daitekena, zelan eramaten da geletara. Eta hemen, topo egiten dugu, agertuko zaigu behin eta berriz. Gutxienez, espazio batzuk. Kurrikulum dekretuak idatzi direnean, edo planteatu direnean, hezkuntza sailaren asmoa, eta, gu ez datoz gaur, hezkuntza sailak eman beharko dituzkeen azalpenak emateko, baina beharrezkoa da azalpen hauek ematea. Beraien buruan zegoen aukera zen, lomce hona da ez, orain egiten dena urte batzutarako baliogarria izan. Hau izan da kriterio bat. Eta hori, orain ikusiko dugun bezala, hainbat ataletan eta oso nabarmena izango da. Beraien asmoa zen, lomce badago desastre, baina esan dute legea esberatu ingo dutela, eta lomce espadago, hau aplikagarri izan diteken. Aldaketa txikiak eginda, aplikagarria izan diteken. Etapaz etapa ingo dugu bidaia, eta lau flipa, zertzela da ideiak emango ditugu. Atxe-atxen egea esan, badago, planteatu duten kurrikulumean alderdi deklaratibo bat, esaten dute ikuspegi kompetentziala gehitu nahi diotela atxeteko kurrikulumari eta etapa hontako planteamenduari, baina hor egia esan ez dago aldaketa gehiegirik gaur egungo egoeratik eta kurrikulum hauek planteatzen duten egoera. Egiatzen, badaude elementu batzuk gutxienez komentatu nahi ditugu. Eta hiru arlotan banatu ditugu eta gero DBH-en ere berdin egingo dugu. Eliaseko antolaketa, ikasarruen antolaketa eta ebaluazio diagnostikoa. Nagutan eta entzun da den ebaluazio diagnostiko. Antolaketari dagokionez, eztabaida bat egon da. Zelan antolatu lehen hezkuntza. 6 eta 12 urte bitarteko etapa hori. Orain arte, badakizue, 3 ziklotan banatuta egon dela. 2 urteko 3 ziklotan. Lehen bigarren maila, 3 lau, 5. Hemen, egin zuten planteamendua, lomcek dio eta mailaka antolatu behar dela. Eta hemen egin duten planteamendua izan da zikloak mantentzea, baina hasiera batean, esaten zuten, 2 urteko 3 ziklo mantendu beharrean, 3 urteko 2 ziklo. Guri galdetu zigutenean, eta galdetu zigutenean gure iritzia zein zen, nahiko garbia da, esan nahi dute, ez dago arrazoi pedagogikorik, psikopedagogikorik esateko, hobe dela, 2 urteko 3 ziklo edo 3 urteko 2 ziklo planteatzea. Arrazoi psikopedagogikorik ez dago. Antolaketa aldetik, ohitura. Badago, jendea eroso sentitzen da 2 urteko zikloekin, eta guk esan dut, jendea positik badago eta zertarako aldatu. Gaur egun dagoena. Orduan, zikloen planteamendua, momentu honetan, Jaurlaritzak planteatu duen bezala, kurrikulum dekretu horietan, dago, ikastetxe batek bere hezkuntza proiektuaren arabera, aukera dauka esateko. Nahi dugu, 2 urteko 3 ziklo. Eta espada ezer esaten,
Jaurlaritzak aplikatuko du 3 urteko bizitza. Baina, hori eskola bakoitzaren eskuetan gelditzen. Hori ez da kanpotik eta inposatuta etorriko den erabaki. Nik ez dakit, lehen komentatu segurazko, hemen askoz eroso edo ituta gaude 2 urteko zikluekin, eta tutoritza planteatzeko egia da segurazko erosoagoa dela 2 urteko zikluak antolatzea, eta nik suposatzen dudana eta ikastoletan gutxienez entzun duguna da orokorrean oraingo planteamenduarekin eta horrela ingo. Baina, garbi esan da, bata bestea baino bea da, ez dakit, ezagutu dugu. 3 urteko bi zikloak ere bere garain ezagutu genituen eta hor egon. Ikasarroen planteamendua. Bueno, lomceren zerkapena bertan bera, gelditzen. Orduan, lomcek egiten zuen zerkapena enborreko arloak espezifikoak eta autonomikoak hemen egiten da planteamendu honetan desagertzen da. Eta irtera bat ematen zaio lomcek ere planteatzen zituen problema batzuk gainditzeko. Alde batetik, gizarte ingurune, esperientziaz edo lomcek banatzen ditu 2 arlotan. Natur eta gizarte zientzia. Hemen Jaurlaritzaren jarrera eta guk hori bai pentsatu genuen eta hor jaramon egin ziguten guk esaten genuen globalizazioa eta diziplina artekotasuna dela eta zergatik ez eman trataera bera arlo bakar batean giza eta naturari. Eta hori onartu zuten eta hor dagoen testutxo baten bitartez momentu honetan natur eta gizarte zientziak batera planteatuko dira era pedagogiko baten. Hori bai, lomcek exigitzen dula aktetan notak bereiztuta joatea, horten egindan bezala edo egingo dan bezala, hori bete beharko da honela momentu honetan tituluak emateko eskumena estatuarena da, baita. Orduan, garbi dago. Baina bestela hor ere ez dugu aldaketarik egin behar. Hor, planteamendu pedagogikoa egongo litzateke, hezkuntza proiektuarena ikastetxe bakoitzak, ikastola bakoitzak egiten. Euskara eta gaztelerak tratamendu bera jasoko dute. Paperean bai, gero badakigu sozialki ezinez badegu. Tratara berdina ematea. Baina, eta hor guk kritika bat egin diogu, bai, eliatzen eta bai debeatzen, batez ere 16 urteko ebaluazioa planteatzen denean, hor exigitu estatu behar diren adierazleak ebaluazio kriterioak ondo finkatuta edo garbi finkatuta ez daudelako. Guk bai komentatu genuen hasieratik, guretzat, momentu honetan Europako estandarrak egonda, ia zergatik ezin diren erabili horiek gure artean. Eta egia da, estandar horiek helduentzat pentsatuta daudela, baina egin alda horren aplikazioa, horren egokizapena eskola alinean, eta guk behin eta berriz bai eskatu diogula Jaurlaritzari egokizapen hori egitea. Bestela, ez badago garbi noraino heldu nahi dugun, gaur egungo egoera mantendu egongo da. Erabat desorekatuta egongo da euskara eta gazteleraren ezagutza, sozialki Euskal Herrian edo frantzesarena. Ipar Euskal Herria joaten bagara, eta paperaren gainean, bai, eskubide berdinak egongo dira, baina realitatean egoera diglosikoa mantendu. Eta ebaluazio diagnostikoarekin hor badago aldaketa bat, orain arte, 2. mailan planteatzen zen ebaluazio diagnostikoa, eta oraindik aurrera, eta hori lomceren muga zuzena da, LH 3an eta LH 6an planteatzen dute. Zelan planteatzen dute? Ebaluazioen helburu ikasleen kompetentzia linguistikoa, hiru hizkuntzetan,
matematikoa eta zientifikoa neurtzea izango litzateke. Hemen, gainditu egiten dute, LOMCek egiten duen planteamendua murriztu egiten duelako, hirugarren mailan bi konpetentzietara bakarrik egiten duten froga. Eta kasu horretan, hizkuntza eta matematikoa izango litzateke LOMCek planteatzen du. Seigarren mailan gainera planteatzen dute ahozko adierazmenare neurtzea. Horretarako grabaketak egin behar dira. Adierazmena neurtzeko beste hizkuntza ekoizpena neurtzeko beste tresnarik eta ez dutelako ezagutzen. Eta hor, ikasle guzti pasatu beharrean bakarrik lagin bati pasatuko lio. Badago bermatuta LOMCek zituen beste neurri batzuk gainditu egiten direla edo alde batera egiten direla. Bata, ez dutela eraginik izango ikasleen espedientea, orain arte ez dute izan eta mantentzen dute berdin jarraitzea, eta esplizitoki testuan azaltzen da ez dutela ikastetxean zeitapenik egingo, rankinik ez dela antolatuko horren baitan. Aurten, eta interpretazioa da, denbora irabazi nahian, segurazko, era zensalean, ikasle guztiei pasatu beharrean hirugarren mailan egin egitena da ebaluazio diagnostiko piloto bat 30 ikastetxeetan frogaren baliogarritasuna neurtua ikusi ahal izateko. Eta ELH-en nik dakidanez, egon daitezke gero elementu gehiago, baina hauek izango lirateke gure ikustegitik gutxienez nabarmendu beharreko gai. Alderatik daukazue mutaz? Aipatu duzun lingustikoak izan daiteke, hizkuntza eskolan erabiltzen den Bai, referentzi horiek dira Europako estandarrak. A+B, B+B, C+B. Horiek. Gertatzen dena da, horiek, eta egia da, pentsatuta daudela helduentzat. Ez daudela pentsatuta eskola adineko umeentzat, eta horren egokitzapena egin beharko litzatekeela. Saiakera batzuk egin ziren bere momentuan, gai honekin 2008an, Tontxu Campos ere martxan garai hortatik eta dator lehenengo planteamendua gaia plantatu zutenean. Baina, egia da ere, ondorengo legealdian gaia geldi egon dela, beste bide batera jo zutela met delako hortara, eta hau alde batera egitu dela. Edo nola ere, erabatera edo bestera, 16 urtekin eskolaketa prozesua bukatzen denean, oso garbi gelditu beharko litzateke ikasle batek zenolako kompetentzia eduki behar duen, zenolako kompetentzi linguistikoa eduki behar duen, eta bigarrena hori neurtzeko zenolako tresnak ematen diren. Eta hori da, hain zuzen ere, momentu honetan, eta, badakigu hizkuntzen gaia komplikatua dela kudeatzeko, baina, eta oso egoera desberdina daudela Euskal Lurralde desberdinetan, baina hori irtenbide bat eman beharko zaio. Eta bestela, insekula sekuloren ez du jarraitu gaur egun eta gaur egoeran. Aurrera, espaitu egiten. Ezagutza bai, gero erabilera soziala ere, hor da muga bezala. Hor, instituzioen ardura da, erakunden ardura, eta hor ikusi nahi dugu ere, zenolako urratsak egiten dituzte. Horrela egiten dut, gero beti dago aukera zuen aldetik eta atzea egiteko. Hau da, ariketa bat, hor bi bloketan jarrita, eta hemen ez gara gerituko. Zenolako diferentziak egongo lirateken ordutegiaren antolaketa oraingo egoera da loek eta 2008ko dekretuak eta bigarren zutena hor eskumaldean eta ezkerraldean LOMCek Heziberri jarri dute egoera biak lotuta daudelako, biak berdinak direlako, baina hor daude. Eta egia esan ez dago aldaketa gehiegirik,
gora beraren bat, arlo baten trataeran eta bale beste, baina ezago diferentzi handiegirik batez ere, erreferentziazko ordutegiak erabiltzen badira. Hemen gorriz eta asignatura batzuk, arlo desberdinak eta jarri ditut, alde batetik berriak izango lirateke gorriz datozenak, urdinak, lehendik zeudenak eta abeltzak berdin mantentzen ditu. Ez dago diferentzi handiegirik batetik bestera. Guretzat, niretzat bai izan eta atentzioa dituztean, gai batek segurasko beste batzuentzatik importantea izango dena, eta da, erlijioaren eta ertartasunaren trataera. Gaur esaten da, Lomce oso ideologizatuta dago, baina eske norbaitek egiten badu urdinez, erlijioaren ertartasuna, astean 10 ordu, lehengoko egoeran eta gaur erlijioari 6 ordu ematen zaizkiola, horre eske pisu, ordutegian gutxienez pisu gutxiago dauka, eskasuntua bada, zen horako edukiak guztizatzerako egin direna. Eta atentzioa niri gutxienez deitu zian elementu bat, nire tiroa da. Ez da, hemen, segurasko oso importantea hitz egiten ari garen bat. DBH, eta hemen gutxienez asmoetan badago planteamendu ezberdin bat Lomcetik Heziberrira. Lehen komentatu baldin badugu, sailkapen guztiarra bultzatzen zula Lomcek batez ere, hemen egin duten planteamendua izan da ibilbide bakarra. Matematiketan, ez dago matematika, matematika bakarra planteatzen da. Lehen egiten ziren hainbat planteamendu aspertzaile batez ere hezkuntza indartzen neurriak edo oinarrizko lanbidera 14 urtetara Lomcek eta horreatzen badu ikasleen desagregazioa bide edo enbor bakarretik hemen planteatzen dutena da gaur egun eta bezala gaien trataera mantentzea. Baina hor beti topo egiten dugu problema batekin, eta honek markatu egin dugu mantentzen bada. Ia desagertzen den eta presioaren bidez desagertzen den eta da DBH loko errebalida. Hori mantentzen bada, hori baldintzatu egingo du DBH-en zehar egiten den guztia. Eta batez ere, nik ez dakite, horre segurasko beti ohituta godenez driblinak egin nahi izango dira. Baina, esaten da, 3 urtetan, segurasko lehen, bigarren eta 3. DBH-en oraindik mantendu alda. Ikasi-irakas prozesua guk nahi genuen bezala. Garbi dago, errebalida mantentzen bada, 4. DBH-en horrek eragin handia. Eta hori, bukatu ezina da. Gure ikuspegitik gutxien. Orduan, errebalidaren kaltea hor dago. Langa bat jartzen dute eta esaten dute hemendik pasatu behar da. Eta bat eta 80koak sartzen dira, osunetan, dependen non jartzen da, bat eta 81koak ez dira pasatu. Ititzen bizkat, baina hor dago problema garrantzitsu. Lomce, gaur Arratzaldeko lehen orduan eta zuzendari batekin komentatzen den Donostiako ikastolako zuzendari batekin gertatzeko. Lomce gabe, tanpitxiz, gelditzen gara, lasai, gure trompak egingo genituzke, daeak eta halako elementuak eta egiten direnean, eta gurea egingo genuke problemari baina kondizionatu egiten du egin beharreko. Eta hor, ezin dugu. Bestela, hor, momentu honetan egiten den Heziberritik eta dagoen planteamenduarekin, kurrikulum dekretuetatik dagoen planteamenduarekin, momentu honetan aldaketa bakarra segurasko natu zientzitako planteamenduan egingo litzateke biogeo, fisika, kimika planteatzen denean. Baina hori lehen ere hautaskotasuna planteatzerako egiten zen DBH-irutik aurrera.
matematika akademikoa eta aplikatua, lehen esaten genuen akademikoa, batxilergora doan aplikatua, lanbide hezkuntzara doan hemen bildu egiten dira, planteamendu bakar baten. Teknologia ikasmaila guztietan aplikatzen da, hori da, LOMCek bakarrik ikusten du hautazko, gai bezala, hirugarren DBH-tik aurrera. Eta ikasartuen antolaketa hori bezala gelditzen da. Ikasle guztiek ikasi beharko dutena, plastika, musika, behar natzerik hizkuntza, hortik bihar hautatu, eta laugarren DBH biruloketatik gero ikusi aldugu, beste arlo bat hartu beharko izateke. Orduan, eta hor ikastetxeei eman nahi askatasuna. Bere bidea egiteko hezkuntza proiektuaren eta zuen kasuan batxilergoa daukazun ezkero, batxilergoan egiten diren aukerak segurazko baldintzatu egingo du neurri batean eta DBH-en planteatzen den hautazkotasun bide. Orduan, hori da bata, hortik aurrera, hirugarren blokea lehen esan dugu, ebaluazio. Alde batetik daukagu, maila zigotzea, edo promozioa, ikasleen promozioa. Hor, ez dago diferentzi nabarmenik oraingo egoerarekin, ikusiko da bera gaur egungoa planteatzen da. Eta hor, bakarrik esaten da, norbaitek gogoa baldin badauka, 52 artikuluan dauden. Eta hor ez dago diferentzirik. Azken ebaluazioa planteatzen da, ez diote revalida deitzen. Azken ebaluazioa LOMCerekin revalida ditzateke, LOMCerik gabe, DBH-ko ebaluazioa, azken ebaluazioa izango ditzateke. Lehen komentatzen genuena LOMCegoan, egonez, baliogarria izan daitekela. Errebalidaitza, uste dut ez dela, behin ere agertzen testuan. Insistitu egiten da. Garrik behar dugu. Hori da, esaten da menere bezala, hori da, meikekin eta hitz egiten dutena. Berlin zailez. Hemen, errealidadea, errebalidad hor da. Anistazionaren trataderan, ikasleen inkorporazioa programa bereziletara planteatzen da hirugarren DBH-tik horrela, hirugarren eta laugarren DBH, mantentzen dute gaurko sistema, ez LOMCek eta hau ikusten zutena. Eta titulua lortzeko muga berriz ere errebalida. Programa lehen edo orain arte programa hauetan parte hartzen zuten ikasle aukera eduki lezakete graduadoa ateratzeko. LOMCek planteatzen denean eta errebalida planteatzen denean nola azterketa bat, estatu mailako azterketa bat gelditu beharko dan, ikasle hauen, programa hauetan parte hartzen duten ikasleek segurazko dutela ikasunduk izango halako azterketa bat egiteko. Eta honekin automatikoki egin nuen gara sistematik ikasle baten entzeko 10 gutxi gora 10 bitarteokan eta ibiliko ino. Eta Ziberrik ere asmatu du, beste aukera bat, errebalida suspendituzkero zer egin, hor atera dute maukatik urtebeteko zera bat ikasturte berezi bat, gutxienez, ikasle horiek ez daitezela kale gorrian gelditu. Hori gertatuko da, hainbat eta hainbat tokitan ez baduzu gainditzen errebalida eta titulu horik ez badaukazu, ezin zara joan lanbide hezkuntzara, ezin zara joan batxilergora. Gelditzen zara hor espazio arraro baten. Eta orduan hor planteatzen zuten bitarteko kontu bat. Gutxienez, azalketik bat esatea baina esan dut hor, ikasle horiek azkenean entretenituta daitezela nonbaitan. Bestela, desastre soziala izango dut. Eta hor daude, lehen komentatzen genuena, arduen trataera lehen planteatu dugunera berean, eskilue alde batetik sistema zaharroren artekoa, eta Ziberrik bidetik eta
Lehen, zati honetan eta kontatu behar niztuena, ja kontatu dut, nendik aurrera, kolori ematen dute txanda, eta zozer bali badokazute. Errebalida ipatu duzuna, noiz izango ditzeke deneko? Nortzu? Noiz zeurtetan. Bueno, a ver, hor... Zepatoroa bezala ditzateke? Hor dakar, begira. Ez da Azkene bat, lehen aldiz planteatuko litzateke 2017ko ekainean. Baina horrek, lehen urte horretan, ondorio akademikorik eduki izan. Baina 2018tik aurrera, 2018 ekainetik aurrera, izango dira. Eta kasu hortan adibidez, selektibidadekoek? Ez bat balio horik horrek? Selektibidadekoekin eta beste arazo batzuk eta planteatzen dira. Hor, alde batetik egongo da, zuk gehitu alduzu errebalida, baina gero horrek ez du suposatzen automatikoki unibertsitate baten sarbiderik daukazunik. Horre, jaba numeros clausus existitzen da, eta horretaz gain unibertsitate bakoitzak gero egin dezake bere azterketa propioa. Baina ez proba bezala balin bada lehen hori, ikasi horrek, zertarako balio dio errebalida hori. Proba bezala da, baina balio dio horretan. Balio dio titula teatzeko. Titula atatzeko, baina... Eta media edo hori nola? Media da, lehen komentatu selektibidadean, lehenengoz, nahi eta nahi ez paduzu gainditzen. Errebalida, 0 patatero, ez daukazetzen. Azteko. Bigarrena, hori gaindituzkero, batxillergoan, ikaslearen ibilbide akademikoak nota jartzerakoan ehuneko 70ko balioa dauka. Eta ehuneko 40 froga hortan eta aterako duken. Ponderatu egiten da, baten eta bestearen balioa. Baina, tokatzen da zailo ikasoak lehen aldiz, lehen urtean, hori da. Beraz, proba bezala balin bada urte hori, nola tokatzen, zer egiten dio, zer egin daukarrek ikaslean, Eske hor kokatzen gara ez dago garbi momentu honetan, lehen komentatu dizuet oraindik, hemen hitz egiten ari gara batzutan supuestoekin, eta, momentu honetan, errebalidak bideratzen dituen legedirik ez dago. Orain 10 bat egun, estatu mailan eta planteatu zuten erkidegoetako hezkuntza sailburu guztiekin bilera bat, eta hor lehen aldiz egin zieten planteamendu bat. Gogoratzen baduzue titularra izan zen, 5 ordezkarik alde egin zutela, edo bileratik, edo ez zirela sartu, planto egin ziatela huerti, edo badako momentotan, alderdi horiek ez daude ondo behiztuta, ez dago garbi, esaten du, urtero deialdi bat egongo da. Baina, zein izango da deialdi horren ezaugarriak. Deialdi horren barruan, azterketak edo froga hauek egongo dira ekainan eta gero uztailan edo irailean, froga bakarra egongo da urte baten, zer gertatuko da gainditzen ez dutenekin. Hori guztia dago momentu honetan aidean. Madrilen eduki gendun behin kontaktu bat, eta galdetu genuen, eta hemen hau zer egin nahi da edo. Eta tipo batek oso argi komentatu zigun. Huertek agindu bat eman du. Eta da, berak alde egin baino lehenago, errebalidak martxan egon behar direla. Gutxienez, errebaliden diseinua martxan egon behar dute. Ez da dira gertatu, 2003an gertatu zena. Gogoratzen baduzue, 2003an LOCE izeneko edo izenburuko lege bat egon zen, Ley Orgánica de la Calidad Educativa, Pilar del Castillo, batzuek buruan eguko duzuen, izeneko ministro baten bitartez, eta zer gertu zen, hauteskundeak galdu, eta ondoren 2006an LOE etorri zen, beste lege organiko bat. Eta hauek esaten zuten, ez da ia gertatu, Peperen ikuspegitik, kasu honetan,
garai hortan eta gertatu zen. Eta hori izan da helburu bakarra. Bardin zaie, azkenean, ziur nago, hor egon daitezkeen batzuek buru pixka bat daukatela esateko DBH-ko ikasle bati test bat ezin diozun egin. Bere ezagupenak eta virtualizateko. Nik pentsatu nahi dut, beraien alde, pentsatu nahi dut buru pixka bat badago. Baina, astakeria izugarria, ez dute ezer hobetzen, egiten duten guztia da atzera, gero eta atzera gozateko. Honekin kokatzen ari gara, orain 40 urteko sistemaren antolaketan. Izugarria da, zenolako atzerakada planteatzen duten hezkuntza atalean. Markatu, galdera bat. DBH-irun planteatzen dute bi bidez, ezta? Baina DBH bukaerako errebalida berdina izango da danontzako. Teoriaz, bi azterketa ezberdin daude. Orduan, hemen, bai esaten dute, ikasle batek egin dezakela azterketa bat, edo bi azterketa egin ditzazten. Eta orduan, aukera atera, lanbide hezkuntzara edo batxiergora joan man izateko. Orduan, planteatzen dute, aukera bikoitze hori. Hemen Jaurlaritzak planteatzen duen, egiten duen planteamenduan, esaten duena da, goazten bide bakarrean gaia planteatzera, eta orduan hortik, eta, claro, hortik ja ezin du alde egin, edo ez du alde egiten, eta da, bi titulu emateko, bi errebalide ezberdin gainditu behar dituzula. Edo gainditu beharko dituztela ikaslek. Izugarria da, baina ala daukate planteatuta. Eta batxilergoan, hor jartzen du bakarrik DBH ez duela eukiko balio akademikorik. Batxilergoan ere ez du eukiko edo bai eukiko? Lehenen urtean ez. Lehenen urtean ez. Ja, urtek aurrera. Eta batxilergoan ere egongo dira bi errebalidak, zen bez suposatzen da batxilergoak bi helburu ditula, unibertsitatea eta lanbide. Baina hor planteatzen dutena da, azkenean, titulu ateatzeko hor errebalida bakarra planteatzen da. Hor gutxienez ez da aurrikusten, hasiera baten, gutxienez irakurri izan aldugun hortan, bide bakarra planteatzen da. Hemen, hauek egin dutena makillatu, azkenean, emaitza akademiko eskasak lortzen direla Espainia mailan. Guk hemen esateko lomce dugula behar, ez dugu azterketa sakonik egin behar, bakarrik esan. Lomcek zen olako helburuak dauzka, eta kuantifikatuta daude, zenbatuta daude. 2020an parametro batzuk daude, adierazle batzuk, eta horiek guztiak gaur egun gure artean betetzen ditugu. Eskuratu ditugu. Gertatzen duzu. Lomcek guretzat soberan dago, baina soberan errotik dago soberan. Ez da bakarrik, kritika ideologiko bat ere egin aldugu sistema horri. Baina ezke, lortu nahi dituen helburuen ikuspegitik ere soberan dago. Orduan, holan izanik, zaten duzu, ez dauka bururik estankarik ere. Egiten den planteamendu guretzat, lehen komendatu dudan, atzera pauso izugarria bere planteamendu. Eta patxikuetuk bukatuta gero planteatzen da, ez bada gainditzen beste urtebete ere... Ez dut esaten, ez dago momentu hartan, ez dut egingo, bere momentuan egin genuen ja ikasartzea. Aurten, tokatu zitzaigun ikastola baten, izan zen azaruan, ikasturte honetan izan da, ikasturte honetako azaruan hitz egiten genuela ebaluazio diagnostikoa. Eta momentu horretan genuen informazioarekin, kriston segurtasunez, izan genuen, hau, onela. Hortik astebetera, zegoen. Orduan, gaur egun nahiago dut esatea. Bakarrik ezagutzen dugu, hau. Eta hitz egiten dugu, ezagutzen duguna. Eta ez ezagutzen ez duguna. Eta momentu honetan, bainutzuet, errebaliden gaia, errege dekretu baten zirriborroan dago. Eta zirriborrotik momentu honetan ez da pasau.
esaten da, lehen komendatu dugunean, testen gaia hor gordin planteatzen da. Orduan, ez dago, horre bai badago, idatzi horretan eta, baina bestean, adibidez, hemen egin duzun beste galdera baten, esaten da, deialdi bat egongo da. Eta ikasturtez ikasturte, deialdi horrek errebalida egiteko ezaugarriak finkatuko ditu. Baina ez du besterik esaten. Horrek eman dezakere aukera, edozein gobernuk bestera batera eta jokatzeko nahi badu, baina, bueno, nik bakarrik gaur egunia, bakarrik prudentziaz eta jokatzen dut, gero baten batek esan dezake kontxo, baina azke esan zen duten ez dakiz bidera batean eta ez du koko hori egin. Bale, venga, txando eta behin. Egin azte dut, azte dut. Azkenerako hitz dugu gure balorazioa, Imanolek ja egundako azalpenetan balorazioa ere sartu badae, pizkatera deklaratibo batean ikastolen elkarteak aipatu diren logotze ziberri eta guztietaz zer esaten du hori da egingo duguna, ezta? Ikastolen elkarteak oso garbi du logtzeren logikatik ahalik eta gehien behar dugula, lege horren izaera eta eduken bezala ez bai dira bateren ez mesedegarriak, ez beharrezkoak Euskal Herriko hizkuntza sistemara eretzat, beraz, lehenengo eta behin, logtzen inguruan, hori bainozko zere gehiago, uste esan behar da hori, ezta? Bai ere igual aipatu, guk beti pentsatugu logtzeren esanpenari horren aurka herri mailako erantzun kolektiboak beharrezkoak zirela, saiatu garela, baina publikoan edo benetan ikusi duzuen bezala, batzuetan ezinezkoa izan da, nahizik eta, gure ikuspegitik, logtzeren esanpenari ezezkoa emoteko, zenbat eta indar metaketa eta indar metaketa gehiago, hobe ez da. Guk horretan etengabe ditugula, emaitzak izan dira, batzuetan izan diren modukoak, ez da. Eziberrira joanez eta bizkat igual jarraitu Imanolek hasieran esan duela, Eziberri hiru fase zeukan, azaldu direnak, marko pedagogikoa, bigarrena dekretu kurrikularrak eta hirugarrena, tortzear dagoena, logtze gure legea dena. Horretaz, bai, lexikoan, buian nahi dugu bizkat urrundu Eziberri gora, Eziberri bera. Zergatik, azkenean Eziberri hiru elementu ditu, batzuekin, izan duen bezala marko pedagogikoaren gure baietza edo gure adostasuna jaso duen elementu bat izan da. Guk marko pedagogiko horrekin ez du ningo arazorik eta baiezkoa emon dugu. Bigarren fasean dekretu kurrikularrak agertu ziren, dekretu kurrikularrak izango gogoratzeko lehenengo zirriborroa agertu zenean gure aldetik ezezko gora bila emon genuen, pentsaten genuelako lomzeren aplikazio zuzena bat zela. Gero zorionez, horrego zen tarte bat ekarpenak egiteko eta negoziaziorako eta azkenean agertu diren dekretu kurrikularrak, hemen azaldu den bezala, izan dute aldaketa esan guratxoak, ez da, ikusten badugu lehenengo zirriborroa eta bigarrena, esango genuk ez dutela zer ikusik. Eta, bigarren hori egiterakoan, egia dena da, hezkuntzara egileen ekarpena jasoak izan direla, besteak beste ikastolen elkarteak egindako ekarpenak, eta, guk esan genuena eta, Jaurlaritzak egindako alegina baloratzen genuena. Zer esan nahi dugu? Azken finean, logtze lege organiko bat da, horrek ekartzen duen guztiarekin, lege organikoa delako, eta gauza batzuk aldatzea ezinezkoa zela, baina alegin bat egin zela onartzen genuen. Nahiz eta ere, hori azpimarratzen genuen argita garbi, ikastolen elkarteak lehen eskutan egongo balitz egitea dekretu kurrikularra, dekretu kurrikularik ez genuela egingo. Ez dira gure dekretu kurrikular, gure oinarria euskal kurrikuluna da, eta ez dago guztiz edo era osotasunean jasota dekretu kurrikuletan. Baina, bai, egindako alegin hori baloratzen genuena. Beraz, gure jarrerak, bigarren fase honetan,
baieskorra bazan ere, eguneko unean bat ez gentozen egindakoarekin. Baina bai, azpimarratzen genuena, guretzat garrantzi gehien nagusia zegoela hirugarren fasean, legeak, ez da? Badara magula urteak, esan ez, hezkuntza lege bat behar dugula, azkenean eraikin nahi badugu hezkuntza sistemiko propio bat Euskal Herriarentzat, ikusten dugu, erkidegoan aukera hori dagoela, aukera hori landu balda da lege baten bitartez, eta urtetan aldarrikatu dugu bezala, pentsatzen dugu momentu oso egokia dela, eta hori nahi gainean ipini dugu, etengabe, eta Heziberritaz, hori lotuta esaten genuena da, guretzat Heziberri balio duela osotasunean. Lehenengo fasea, hirugarren fasea, eta hirugarren fasea egiten badira. Esate baterako, momentu enten, Jaurlaritzak erabakiko badu, lehenengo eta bigarren fasea egin du, eta legearena hor izten du. Guk, gure kontrakotasuna, agertuko begoela. Guretzat, hirugarren fase hori da garrantzitsuena. Eta momentuz, daukagun harremanetan, dakiguna da, mendik itxira, horren lehenengo zirriborroak edo lantzen hasiko direla, eta hor jokatuko dugu, eta guretzat garrantzitsuena da. Egia esan da, hemen egin den prozesua, hartzen badu, edo zein herrian egin diren prozesuak, justo ibilbide kontrakoa izan dute. LOMCE bera, lehenengoa egin da legea, LOMCE, eta gero egin dira dekreto kurrikularra. Hemen prozesua kontrakoa izan da, lehenengo marko pedagogikoa, gero dekreto kurrikularra, eta orain legea. Zergatia, bakoitza bere susmoa auki dezakio, pentsatzen duguna da, Jaurlaritzak hirugarren fase horren garapena zuela oso argi, eta bintzat, dekreto kurrikularrak horregotea, hori zela dugula. Baina, azpimarratu nahi genuena hori. Eta, lehen aipatu da lexikoaren puntuarekin, guia nahi duguna da, bizkat esatea, Heziberri hitzatik ate egitea, ezta? Heziberri aurka gaude, galdera, Heziberri aurka gaude, zertaz? Lehenengo marko pedagogikoa, dekreto kurrikularra, legetaz, inkluso badaude eragile, eta gero eragile politiko batzuk esaten dutena, legea nahi dugu, baina Heziberrirekin bat ez gatoz. Kotxo, hirugarren fasea legea bada, pizka zaila da Heziberri. Ordan guen nahiago dugu, venga, dekreto kurrikularra, horren inguruan zin dago iritzia, eta hirugarren fasean legea. Prez zaudete, eragileekin gaudenean, prez dago hezkuntza komunitatea lege hori egiteko, eragile bakoitzak zer iritzia duen horren inguruan, ezta? Eta horretan egia dena da, zorionez ikusten ari garena da, legearekiko dagoen jarrera, gero eta barneratua daukate hezkuntzaren gero guztiok, legea hor dagoena, ezta? Eta orain arte, esate baterako publikako eragileek eik bi eta zailan, egon badira ere bizkatu hor, ez daukagu argi, azkenengo fasean ikusten dugu ere, beraiek ere apostu ere egiteko prest daudetu. Orain dela gitzi, beraiek egindako topaketetan, guri bidaltzerakoan gonbidapena horre izaten dugu uste dugu, jardunaldian garrantzitsuak izango dira, Euskal Hezkuntzaren legea egitasmoaren lehenengo gogoeta egiten hasteko. Hau bialdu zuten gutunean, eta egia esan da, eigetik lehenengo aldiz, entzuten duguna da, sinismen maila alderdietatik ere gehiene ikusten duguna da hori pausu hori egoteko asmoa dutela, beraz, eszenario honetan, guk orain indarrak ipintzen ari gara horretan, ezta? Lehenengo eta bigarren fasea esan dugun bezala amaituta daude, eta orain guretzat importante uste dut, hemen hemen epizkat esaten ari garena, guk ere pentsatzen duguna da, hezkuntza sistema propioaren aldarrikapena gure ustez zentraltasun handiago behar du, askotan LOMCEren kontra, LOMCEren nola ez aplikatuta guzti horren inguruan egon da mugimendu asko, baina guk pentsatzen duguna da, gure herriarentzat, Euskal Herriarentzat nahi badugu lege bat edo hezkuntza sistema propioa garatzea, hau zentraltasun nagusiago bat lortu behar duela, eta orain ez duan bezala, zorionez hori lortzen ari da, ezta? Hori errepikatu da, osatuzunak izan dezakela balioa guretzat Heziberri, eta hezkuntza lege horretan zer behar dugu? Hor agertzen diren elementu nagusiak, askotan aldearrekatu egiten direnak, Euskal Kurrikuluma jasotzea, eliztasunaren inguruan egitako planteamentoa, guretzat garrantzia handikoa dena da, hezkuntza zerbitzu publikoaren definizioa, hezkuntza ez izatea
titulartasunari lotutako konzeptua, hezkuntza zerbitzu publikoa titulartasunari lotutako konzeptua, baizik ez da zerbitzuari, aukera berdintasuna, errendimendua, zatia daukagu, jarraituko dugu hau erabilikari. Elementu horiek, eztabaidan eta eztabaidatzeko garaia dela. Azken finean egia dena da, eleaniztasunaren inguruan, euskal kurrikulunen inguruan, hezkuntza ereduen artean, ezberdintasun oso nabariak ez badaude ere, argi dagoena da hezkuntza zerbitzu publikoa eta gero finanziazioaren inguruan ikuspegi oso ezberdinak daudela, eta hori adibideekin batera ere, inkluso ebaluaketaren inguruan egon daitezke ikuspegiak azken egunetan ikusten ari garen ere, agian aldea egon daitezke, batzuk pentsatzen duguna eta beste batzuk pentsatzen duten artean. Orduan, amaitzeko, guretzat, orain zabaltzen dela fase garrantzitsu bat eta guretzat legearen eztabaida esan du dena. Zentraltasun handiago bat hartu behar du eta ia aurrera eraman dugu. Ez ahaztu, gaur egunean, erkidegoan dagoen hezkuntza lege bakarra bakarrik arautzen duela publikako ikastetxeak, lege de la Eskola Publika Vasca, ez daukagula hezkuntza sistema arautzen duen legea, eta hori ere, ez da gauza normal bat, ez da. Azken finean, beste hainbat esparrutan, gure gizartearen beste hainbat esparrutan, esparru osoak, esparru horiek arautzen duen legea daude, eta hezkuntzan, guk oraindik ere, ibiltzen gara, garai bateko paktuak eta etengabe, konzertazioa eta guzti hori, baina guzti hori, ez du lege aterkin bat, eta badela garaia pentsatzen dugu. Gainera, legetaz azten garenean eztabaidatzen, horretan garai egokiak dira, pizkat herri batek ikusteko epe hartain eta epe luzera zen izango diren hezkuntzaren helburuak eta hezkuntzarekin lortu nahi dugun, eta guk uste dugu oraingoan beharrezkoa dela, ezta? Berezik gainera, Madriletik daukagun lomceren eraso hori ere aurre egiteko ere instrumento baliagarria izan daitekelako, ezta? Eta hau da azaldu nahi genuena, orain galderak eta iritziak. Zer itxi da, zuen plantoarena eta zutatu dezun ebaluaketa horren inguruan zera mugimendu horren. Bihar etxin dut horretarako dugu. Egia dena da, ez da gai erreza, gure ustez, ia hitz egokia erabiltzen dudan, ez da interataratzen. Egia zan da jolastu dela asko froga horrekin, ez da? Manolak azaldu duen bezala, printzipioz pilotaje da. Zer esan nahi dugu. Egingo dela froga jakiteko amendik aurrera nola egin froga. Beraz, orain egingo dena duen garrantzia zeroren urrengoa da. Azken finean, ez da ikastetxetara guk daukagune agien informazioa ez da helduko. Bakarrik nahi dutena da jakin amendik aurrera eletxe iruko froga egiterakoan nola egin daiteke. Horretarako, eta hamar ikastetxeetan, azken finean 15 publiko eta 15 kontzertatua, gitxi gora bera 5 ikastola, horri biliko da, 5, pizkat porcentaje egin da, hori, ez du garrantzia ikuspegi horretatik, ez da? Eta gero, klaro, hor ja, bigarren egiten dugun reflexioa da, sinismenaren inguruan, ez da? Dekreto kurrikuletan agertu dena, horrela egiten bada froga, ez dago problema handirik, azken finean frogaiek, nork egingo dauz, izei be. Horren dela hilabete tardi, laugarren LH-ko frogak egin zuen. Beraz, egingo duen eragileak bardina izango da. Rankinak ez dira egon. Horrela aurreikusita dagoela korretan. Ikaslearen espedientean ez du baliorik izan. Eta neurtuko dira kompetentziak, Manolain azaldu den bezala, balonzen agertzen diren, baina kompetentzik gehiago dira. Beraz, frogaren planteamendu printzipioz eta hartu kakotzen artean, lehen ez dut eguneko honean ez dakigu, baina gitxi gora daukagun informazioa da, laugarren LH-en egindakoaren antzekoa bakarrik LH. Eta LH laukoa, orain dela jaute egin zenean, ez dut, suposatzen dut amigo ikastolan ere. Nik gainera orten nire seme txikia itokatu izako,
Eta, bueno, egun batean egin zuten froga, eta, ez dago, zer gertatzen da? Eta hori, claro, egia da, LH3ko froga, dagoela pekatu original. Zein da, lonzek aurreikustako froga dela. Eta orduan, emoten du, lonzek aurreikusta dagoelez, dela ez dakinik, mamu handi bat. Eta hori ulertzen dugu, hori ikustu, lotura hori psikologikoki egiten da, eta horregatik sortu den korapio hori. Baina horren esaten den bezala. Legeari begira eta horrela begira, agian eztabaida sakon bat ere hor zabaldu da dugu. A ber, benetan ebaluazio diagnostikoetan sinisten dugu, nork ez dago sinisten. Ikastolen elkartea sinisten du horretan, orain dela urtea. Osea, orain 2009-tik Jaurlaritzak egiten du ebaluazio diagnostikoa. Ikastolen elkarteak zenbat denbora da no? 20 urte egitzi ere, gure kagoz egiten lehendanik. Beraz, horretan sinistu dugu. Pentsatzen dugu sistema hona, dela jakiteko ez zailkatzeko ikastolak, ez zailkatzeko ikasleak, baizik eta jakiteko ikastetxe bakoitzak nola doa eta gero sistema osoa. Eta ikastoletan, laugarren eratzeko ebaluazio diagnostikoa, erabili ditugu eta, bueno, bizkat, 4-5 urtetan emaitzak ikusita badakigu, hau ikastoletan flojo doa, hau gundo doa, inkluso viabilidade planak akotxera artean akademikoak egin ditugu 4-5 ikastoletan, emaitza horietan oinarrituak, ordan. Guk pentsatzen dugu, LH-aren lehen hezkuntzaren erabian, ebaluazio diagnostiko bat egotea, egokia dela, jakiteko, nola dihoazten ikasleak, nola dihoazten ikastola bakoitza, egokia dela. Izan behar den erabatera edo bestera, hori dago ez da baina. Guk LH-laukoa egokia dela pentsatzen dugu, agian aldaketa txekin. Zertatzen da, bestea, lofetik datorren froga dela, erdi zabaltzen da susmoa Madrin egin duten bezala amen egingo dela, baina, momentuz gudak egola hori horrela ez da izan. Eta gainera hauten, esan duan, ezke pilotaje bat da. Ordan, gure reflexioan, orain esaten ari dena, hori apertuko da, baina ere pizka lotura eginez, agian lehen esan dudan. Lonzeren aurka, oraindik ere, tensio punto bat egon behar da, azken finean, baina tensio punto hori noraino eraman behar gaitu, hori ere eztabaidagarria da. Ordan horre guk ere dei egingo dugu beste hezkuntzara egile horren inguruan, eztabaida da, reflexio bat egiteko, orain esaten dugu LH-ko hiruko hori froga edo planto eta guztiri, gero zer, LH-laukoa egin dugu, problema hori. Ordan, horren, ez da, egia esan da, ez da izaten ari gai erreza, ni ikusi dut inkluso kartelak esan den, kanpo frogari ez planto, kanpo froga, horrein dela gitzik LH-lauko froga izei egin badu, eta izei egingo badu, kanpo froga bai, klaro, ez da ikastola bakoitza bere irakasle bitartez ez du egingo froga hori, izango da kanpo gobernuko horrein ere kanpo froga ditzea, eta ere, kanpo froga bada hau, horrein dela gitzik izan ere, kanpo froga zan, orduan, badago, ez da erreza. Problema errebalida da, baina errebalida ez dago eskapatoriarik. Hori ari dago, ez du zer ikusirik hau, eta bai, badaki, baina hori izten danen, ez du ekiko nundik edo, ez da gobernu aldatuta, ez da? Hori atzera botatzaia ez dut esaten... Lonze bera atzera botatzen badute, hor baina hori badago atzera botatzaia edo da? Hauteskundea daude, zer ba? Legea bera atzera botatzea? Espainian tradizio zendoa dute eskuntzako legea atzera botatzen. Aldaketen bidez ez da egiten, legea bera... Bai, gerta daiteke da aldaketa partzela eta atzera botatzen. Lehen komentatu dugu adibide bat, Loze, 2003an atzera botatzuten. Boletinan zegoen, aldarrik da zegoen, eta egun batetik bestera bertan bera utzi zuten. Gutxiago komentateke momentu honetan, errebalia desagertzen badira, gaitzer di. Baina, lehen, bakarrik horretzeko orain koldok egin duen gogo eta gogazuria guztuaren inguruan. Hor badago elementu bat, kontuan hartu beharrekoa eta nik uste dute hortaz guztien izan behar dugula. Hau planteatzen ari da, eta egia da neurri baten, Lonzeren kontrako burruko honetan azken kartutxoa. Nola hori. Orain, eta batez ere Espainiar estatuan planteatzen ari dira bi hauteskundek mota kateatuten.
epe laburrean lokalak, tokian tokikoak, eta gero orokorrak egongo dira. Hezkuntza non kudeatzen da, erkidego bakoitzean. Orduan, presioa egiten duzunean, eta hau da bide bat presioa egiteko, eta zilegia da, hori ere garbi utzi nahi dugu. Hori planteatzen duzunean, presionatzen ari zara, azkenean esateko, guazen, azken kartutzua erretzera lontzeren arka. Eta esatera, orain izpadigute jaramonik egiten, jarraituko dugu azarora arte, eta azaroan planteatzen bada, Espainia mailan, Estatu mailan, gobernu aldaketa bat, gobernu horrek jakin dezala hiritarron iritzia zein den. Horan planteatzen ari da, eta hori ulertzen dugu era bat, eta kosta egiten zaigu horrein egiten ari garen gogoeta esatea, eta gu hasten gara esaten, bai, ebarazio diagnostikoarekin kontzeptualki ez daukagu problemarik. Kontzeptualki ez daukagu problemarik. Gero depende zelan egiten diren, baina gure jarrera ez da ebaluazio diagnostiko mota baten kontra. Baina garbi daukagu aldi berean, lontze, segurazko bertan bera usteko, azkeneko mugimenduak egiten ari garela. Eta kontraesan hori guk ere badaukagu gure baitan. Hor, bakarrik froga hori eta hirugarren mailako honek naiz eta jatorria lontzen izan da guzti hori, baina garbi dago, ez daukela olako eraginik eta hori ez dala hain larria. Baina DBH-ko rebalidaren planteamentua guztiz desberdina da. Eta ondorio oso larriak izan ditzake. Beraz, ez dakit, hasi hezkuntza sailatiken, hasi ikastoletatik, eragile sozialak eta bar, etxoen bakarra ezin inberko dugu, esan nahi pixka bat hor, zerbait eratu beharko da, edo eratu beharko genuke gutxienez. Egia da, horko planteamendu hori, larria dala oso. Erabat doa ikastetxeen autonomia, herri baten autonomia, azken 40 urteetan ikastola sortuta eta egin duten ibilbide guztiaren aurka, hori oso larria eta tristea. DBH lauko rebalida azkenean lontzeren pivote nagusia da. Bai. Azken finean, dala zirkula amaitzen duen nagusia. Azken finean, orain arte, ez dakirik kurrikulunak edo iesbide topatzen zaiatu gara, hau zer kontra. Kontuz, hemen ez dago iesbiderik, froganetik pasagazera titular nahi baduzu, ala ez. Beraz, nik uste dut ere, beraien ikuspegitik, Madrilgo ikuspegitik, nahiko planteamendu inteligente izan dela, errebalida horren planteamentoa. Azken finean, ez da kasu de... Orain arte eukidu zoi iesbidea, baina hau horrela ipinita, ez dago iesbiderik, eta nik uste dut, oso larria dela, eta horreri, horreta batzuk emon beharko diogula. Dekreto kurrikularen artean, ere, Imanol lehen aipatu den bezala, momentuz jaurlaritzak egin duen autua, kakotzen artean ere nahiko inteligente izan da. Rebalida hitza ez du aipatu, eta aipatu duena da, azken ebaluazioa. Behintzat, zabalik geratzen da. Gakoa dago, ISEIB-ek ez duela egingo, hor esan duen bezala. Ingo duela. Beste kontua da, sinistea, ea baliabideri badagoen hortako, eta baliabide ekonomikorik, eta zenbat hori, nik aurrezet siniste, baina hori da, bakoitza dauken bere, baina, claro, ez du izeik egingo. Egingo luke Madrilgo gobernuak nahi duen. Madrilgo gobernuak galdekutako galdera. Gure jarrera, baina, komplikatuena da horre alde egitea. Azkenean, titulua, kasuntan, Madrilek ematen duen. Gogoratzen duzu, deno daukagun titulazioan, edo Juan Carlosek, edo agian baten inkluso aurrekoak izendatu zula. Eta kompetentzia hori, eskumen hori, Madrilen eskuetan gelditu zen.
Eskerrik asko.